oraindik goiz da balorazio definitiboak egiteko, beti ere lehendabiziko datuak oso positiboak dira. Lortu dugu alde zarrera eta lehendabiziko zabalgunera datozen ibilgailu kopurua gutxi gora bera bataz beste 180ean gutxitzea. 15.000 ibilgailu pasatzen ziren kaleetatik, orain 2.000, 3.000, 1.000 ibilgailu pasa dira oro har eta bataz beste. Beraz, datu horiek oso positiboak dira. Bestetik ere, lortu dugu irisgarritasuna handitzea alde zarrera. Bilabesak 108.5%-ean handitu dituzte beraien bidaiari kopuruak aurtengo irailean, pasen urteko irailarekin alderatuta. Horrek esan nahi du, irailean gutxi gora bera batez beste pasen urtean baino 250.000 pertsona gehiago etorri direla aldezarrera Bilabesan. Eta gainera lortu dugu bai oinezkoendako, bai txerrendulendako alde zaharra askoz ere irisgarriako izatea. Bestetik ere lantzen ari gara udena eta 2015-ko azarotik malgutasunaren printzipioan oinarrituta. Horrek esan nahi du hizketan ari garela merkatariekin, ostalariekin, auzokideekin eta hanon sortzen diren arazoak, aragoaz eta arazo puntual horiek konpontzen ditugu. Horretarako behin da berriro bilerak izaten ditugu egunean egunero merkatariekin, lehendabiziko zabalguneko merkatariekin, aldezarrekoekin eta bar. Beraz, lortzen ari gara eta espero dugu hemendik 6 hilabetera gutxi gora bera hau horrela izatea erabat Iruñeko aldezarra, Iruñeko zentroa atseginagoa izatea, irisgarritasun handiagoarekin egotea, garbiagoa, seguruagoa eta oro har hemen hobeto bizitzea.